Ni urdin! Eun hogeiri! Ni urdin! Jarraituko dut edo... Bai, jarraitu nahi baduzu. Edo ez. Pentsatu dut, Iñakin elkarrizketa jarraitzeko modu polita izan zitekela, frontoietan diruak egiten duen bide berdina simulatzea. Eta, igual publikoa aukera ematea hemen gure limboko kantxa hontan daukaun joku bizian parte hartzeko. Eta pelotetan, apostoak sartu partez, galderak sartzea. Bale, oso ondo. Orduan, igual, launduko jazue pelota partitzen... Hola, izi, hartuzuk pare bat. Naiz erori! Ike, bota batzuk. Bale. Eta guain, Bale, ia ba. Eun beroiri! A ber, Ni euni! A ber. Inork ez du nahi, ia. Hartu, Hemen dena dira jokuak, Iñaki? Oi. Dena jokuak. Bueno, eta gustora, Gustua. Ia ba, bale. Oain demo pasan marko deu pixkat? Ander malbadi, txalo bero bat. Bale, galderak idatzi ditzatela, ez? Bai. Bueno, hemen Iñakikin kontutan neoteko gore problemik ez daugete. Ez dezu jakingo baino Iñakitani aspalditi ezautze geha. Bai? Bai. Azkenen Tolosa alden herri txikitako gehanak, parrandak ore alternatiba hundik etzeok. Ez que ni ire etxen loindan atxok, noiz. Enin esan nahi, baino bai. Oidek. Alkilerrik horratu gabe natxo gain di. Baina, urte guzti hauetan izandako abentura eta kalenturan gorazarre iteko, errealo batek hartzea pentsatuit. Errealo bat? Baina, kondizio batekin. Nik iri errealo entreatukoit, eta esan behar dituk, errealo horrek sortzizkiken sentimendu, gogoeta, anekdota, ze bazekit unen baten hoi konseitzeko izerdilatzak pasatakoa izela. Jesus Maria. Misterio honekin ondo gorrota zeuet? Itxura hartu ziot. Zeotean? Ze izan leiken. Igual, eraztun badek, Ojo! Oidek. Zer da baina? Ona. Hau da pelotako berdea, moko berdea, esate jona. Tako pegatzeko erabiltze du materiala. Eta pentsatzeit, honengatik esango zitela, hau, pentsatzen markak eta ezin dira ipatu telebistan, ez da? Baina... Honetakoa dekau, ez? Ez, hau txarretako. Orduan ez aipatu, badazpada. Marka aleman handi bada, eta ez zaio horreatik entiruk ez du galduko noski, eta hau, marka bea, hau garai baten itxezan berdea, asko ze hobeagoan. Hobea zen. Oan ja denboakin, nik ez dakize komponente aldatu dien, gutxio pehatzeu. Eta ni bitzen nintzen, lehen pelotan ibilitako jende, eta danai galdezka, etxen baote zeukean, baita dala 20 urteko izan dare, berde zarren bat. Eta azkenen, enun aurkitzen, aspertu nintzen, banan jendei esaten, eta enun WhatsAppeko alako idatzi bat aldik eta gehien zabaldu nuna, eskatuz, inork baldin badauke etxen, berde zahar bat hautxe hartuta eta ez du balio duela 10 urtekoa ere. Uste, dala 15-20 urtekoa. Jesus Maria! Mesedez, deitu bezala, telefono honetara, eta gaur telebistan esan dut, eta bida, hemendik... Zehoz aiatzean, eta lortzeten, bai. Ostras, ze horatxo, bale. Hau oso fuertea da. Eskerrik asko, momentu hau emateatik. Bale. Baina hori txarra da. Oso txarra da. Orduan bota. Besteik ez, honekin moldatu behar, baina... Hau ez de gran reserva, ez? Hau ez de gran reserva, hau de urtekoa, oidek. Orduan zuek lagunak zarete, feelina ikusten zaizu, Egeo tartene filosofo batzuk ebauzkeu, tartekok asko filosofatzeuenak eta horrek asko elkartzeu. Bai. Beste zer? Galderak igual. Bai, ez, hemen gure anekdotak ateatzen atxu gabe eta Iñaki Gauskalon ere etxezte kontatuko hon. Bazpare, galdera ia prest aldaude. Prest? Idatzi ikezue? Bai. Ia, jasoko ditugu. Bildu ingotio igual, ez? Venga. Banaka, Bai, ia. Ostras. Ibagarre mandatzen. Bai, zera, atzera joatzaigu bat. Bueno. Hoi espan. Jo, ze pena. Ia. Bale. Ai, ama. Danak ez zite uletuko, Bale. Ez animatuta, oso ondo, Ikuslei. Jesus Maria. Bale, irakurtzen hasiko gara. Zuri emango izkizut pelota batzuk. Abaduzkazu. Baina, berze letra, kaligrafiak eta... Eta hauek nork erantzun behar ditu? Asera baten Iñaki, behitzat. Vale. Protagonismo afana. Bida. Hau, zuk irakurri, abertze iruditzen zaizun, da... Letra hobetu behar du honek, Bika izango da, seguro.
zein pelotarik botatzen ditu tako gehien? Bota. Basurea bota. Ez, osea, tako... Ni uste ititxusita zaidala, Tako itxusiak. Baina igondo erantzunde. Esko gartu jona tako. Claro. Bai, euskera. Claro. Jo, horrek uste, erremontarik eta adibidez jartzei olako mikrofonoa jokatzen ari diela. Gu oaingo suerten gabiltz, ez duela mikrofonoi jarriz. Erremontariei? Mikrofonoa? Mikrofono bat, eta entzute zaie dena. Baina ze daukate kontatzeko, ba? Takoak ez dakit. Venga, beste Ia bat. beste galdera bat. Chill Mafia edo Izaro? Wow. Ikontuz bakarren baten ditzeu eta. Bai, bik. Jodei, bat aukeratu bat ziberraldiaz. Aizu, aukeratu egin behar duzu zerbait, Osea, zerbait behintzat, lehen ere filosofa Venga, egin. Izaro. Vale, bueno, txalo bat Izarori. Venga, azkenekoa. Ia. Wow, zure abizena gustatzen zaizu? Ez bazin hartola izango, zein abizen izatea gustatuko litzaizuke? Ostras. Hau bai, filosofoa. Izagirre, bigarrena, ez da? Ez du balio. Ez du balio, Ez daukazun bat, Iñaki... Ez dakit, berasan luze, hola izango nintzen, 10garrena, edo 11garrena, edo ez dakit, zenbat. Zehora. Oso ondo. Vale. Azkenengo bat irakurriko dugu? Bai. Ia. Nahi duzuzuk irakurri? Venga, a ver. Venga. Ia. Jendea frontoira, mozkortzera edo pelota ikustera. Aditzik ez di jarri? Joaten da, pentsatzei, idagoa da. Bietara, frontoiak eta frontoiak daude, ezta? Batzutan giro Eibar bat, Donosti bat, Tolosa bat, giro lasaiagoa, astelenetan, igandetan, giro larun batetan, Iruñan, beste jaigiro bat, bai. Bitatik. Bitatik, bitatik ala behar du gaina, frontoia azkenen festa toki bat da, batzutan gehitxo ere iruditu zaigu horregun batzutan, baina, bueno, jendea zozomondongo baino hobe, ezta? Gu hortxe ezatu ginen, Labriten. Bai. Hortxe ezagutu ginen. Bai. Bueno, eta zerbait gehiago daukagu artekari jauna? Bueno, nik kontutxoa dola zehatu agurtu aurreti, iketan nik, bazego zehoze pendiente, kontua da Spotify Premium alkarrekin inda daukeula. Eta urtero nik ordaintzen dut, eta aurtengoa pasa digute da Iñakik ez dauka bizumik. Ietzekit sueltoik ekarrieken, o baikoko kamisetan bat firmauta, oi rebentan, o nola haiz. Ez que jende pentsa goik hau prepauta, ozela baina. Ez. Batu goi. Zalo bero bat! Ater, malbari!